lehenik eta behin azaldu zer diren datu base hauek. Bueno, ikastaro honetan NoSQL datu baseak ikusiko ditugu. Datu base hauek sortu ziren, betiko datu base erlazionalak mugatuta gelditu zirelako datu kopuru handikin lan egiteko garaian. Azkenen eraginkortasun muga batera iritsi ziren eta hortik sortutako datu base. Eta zer helburu dituzue ikastaro honekin? Zer lortu nahi ditu? Honekin helburua da jendek ikustea azkenen, datu base sistema berri hauek gure artean daudela dagoeneko, azken urte gutxitan asko zabaltzen nahi dien datu base dira, baina hala ere jende asko oraindik ezagutzen ez dituen. Oso ohituta gaude betiko datu base erlazionalak erabiltzen, baina komeni da jakitea ze alternatiba dagoen.